Bueno, esaten genduen ondarruko 38. itsas lasterketa dela, Elena Fernández Iturriozen memoriala daruni itsas lasterketi, eta mengaz, Elenaz igaxan ebilizan lagun bat, izena esan duztazu? Arantxa Urbieta, Donostiarra, eta Elenaz igaxan ebiltzako, gero zau entrenatzaile lantan editu izan zinen, eta gaur egun ere igerian ikusten zaitu, jota zuzabitzala. Bueno, ikusten dut bigarren txandan atera zarela, eta? Bai. Eta nolakoa izan da, itxasaldian? Ondo, lasai egin dut, kanpoan pixka multuta zegoen, ez da. Hori izan digute, hemendikan bari ikusi arren, gero hor kanpokaldean itxasoan mugitu xamarraz zegoela, edo? Bai, pixka. Baina gustura. Bai, ez. Denborak eda, badakizuz denboratan aritu zerren? Ez, baina ez ekipatu, ez abergiz. Ez, azken baten disfrutatzea etorri zara, da lortu duzu disfrutatzea. Bai, ez guztia. Gaurkoa esaten genuen bezala, Elenaren omenez, eta zeu ere bere laguna izanik, hortxe Elenaren omenez, zeure aldetxua jartzen igerian. Bai, bere biliz. Eskerrik asko eta jarraitu horrela. Eskerrik asko. Gerarte, mi esker.